Bueno, arratsalde hon denoi, atzo aipatzen eban hasiera guztiak amaiera behar duela eta amaierara iritsi gara. Eta jakin behar da nola amaitu ere. Baina guztio batera saiatu gura botatzera usteltzen hasia da bota, laister eroriko da. Ik bultzago horortikan ta bultzanik hemendikan ikusiko dek nola laister eroriko dan. Ez dakigu noiz eroriko dan eta zer egiteko gauza izango garen. Baina argi dagoena da guztiok batera egin beharko dugula. Egiten duguna. Nire aldetik bakarrik esateko, ze gainera eskatu diate laburra izateko. Laburra izateko modu bakarra dago. Eta da eskerrik asko esan eta agur esatea. Alandabe, utziko diazue, beste minutu erdi. Bakarrik eskertzeko, ez bakarrik zuek etorri zarienok. Baita be, atzean, ontxe, Rosa, moltes grazes. Guillermo, espero y esperamos seguir contando con vosotros. Madrikoak ere ja atera dira. Eta baita hemen atzean koro giza jarri dira nauek, ezta? Edo korua akaso, ezta? Edo korua akaso azken irudia denok hemendik ateratzen garenean irudi korala eraman dezagun. Guztiok batera baldin bada egi bihurtu dezagun ez bakarrik hitzetan aipatu. Guztiok batera esan nahi dau hemen atzealde honetan dauden guztiek egiten duten lanak gero zipristintzen duela atzo eta gaur hemen ikusi eta bizi izandakoa eta gian eurek argitzen dutela eta brilua ematen diotela egiten diren gauza guztiei. Beraz, norbaitek txalo bat merezi baldin badu aurtengo hirugarren topaketa digitaletan hemen atzekaldean dauden hauek dira. Eskerrik asko zuei, zue gabe. Ez dago lako topaketa digitalik. Nola esan diate lehen, lehenengo eta behin batu eta gero proiektatu egin behar dodala. Kostatu zaitu lertzea. Proiektatzeak bakarrik daukana da enplazamentu berri bat. Denboratxo bat hartuko dugu bi egun hauetan bizi entzun eta esan diguzuena pixka bat, ez, pozo hori lortzen. Baina astebete pasatu eta gero laugarren topaketa digitalen martxan jarriko gara. Alandabe, tartean jardunaldi pedagogikoak ere baditugu. Beraz, ik bultzago hor hortikan eta guk bultzago hor hemendikan. Guztiok batera, eskerrik asko etorri izanagatik eta gainera zerbait ikasi baldin badugu, primeran. Ondo bizi, eskerrik asko. Eskerrik asko.